Hau ez da Old Trafford eta ez ni ez nago Manchesterren, baina ziurzuetako askoan zaudetela eta erreala animatzeko gogoz gainera. Bajakin, gomendio batzu jarraitu behar dituzutela dena ondo ateratzeko. Manchesterreko ara guztiak ezagutzen dituzte? Bai, menditut eta dena badaude ja estudiatuta eta... Okerrena da, zera ez erretzia kanpo barruan, ezin da erreta. Alkoholik ez da ezin da den? Ez... Kontutan hartu? Alkola bere, kanpoen onduan ezin da, beste leguetan alkola edan dezakezu baina. Manchesterretik eman duten beste gomendio bat bada, inguruko tabernetan ez poteatzea bazpare. Bai, esan dute. Bendur altzarete. Ke ba, nik uste dut ez. Inglesak nahiko jende, ezakit, normala da ez, ez da beste leku bat eta igual italiara edo ba hemen madrilera edo beste leku horietara joten baza ez. Nik uste dut ez da egon moe problema. Zein azuretzako zorrotzena? Nire ez dut erretzen osake, ez da bat. Eta zein da? Eserita egotea. Bai, kanpora guazenean ikusten degulako altxatak eta gutea orain Manchesterrea eseritak egoteko, horretarakoa noetan ikusten dugu eserita. Orduan ez da gindere sustmoa da agian, baina zutik ikusiko ez dute partida ez da. Uste baiet. Bakizu hau Manchesterren ezin dela? Bai, bakigu. Bai. Eta eramango dezu berdin berdin. Bai, hombre. Euskalduna gara, ez? Bi potruikin tan listo. Bueno, bomboa bai eramaten dezute, kamisetare bai, eta pankartarik zer ez detik uste. Pankartarik ez, txikiak eramartzien, bibider bat gehien ez tardama, ez zintu gara bai. Baina nola animatuko dezute orduan, zatik, musikarik ezin dezute erabili, eta pankartarik ez zer egingo dezute. Bona, ba, oiuka, aldera. Eta nola egiten dezute oiu? Oazen erreal, oazen txapeldun, tarako, ozak. Volumen horrekin ez azera entzutea. Hori ja, Manchesterrako bestela hau txaila horretu ingo dugu orain. Bueno, ezak izte basa zaiten, baina nire Manchesterreko txartela ezin aurkitu nabil. Eskerrak talde honekin topo gindu dan, eta beraiek ikungo nez Manchesterrera.